Gu laneko kooperatiba gara, sortu genuen gure proiektua oindala 20 urte, eta inguruko basarri talde batek pentsauneko proiektua aurrera ateatzeko sagardo gilek eta sagardo inguru edanez, ba, juntetie eta danan hartien ba, atatie sagardoa edo sagarran sumua. Eta gaur egun bagabiz 14 kide, eta lantzen dugu ba, basarriko produktuak eta inguruko basarrietatik produzitzen dana zati bai gure kooperatibara dator, transforma egiten dugu, konserbatan eta merkaturatu egiten dugu. Gure kidetik aparte bai erosten dugu beste basarritar batzuei, beste genero gehiago ba proiektu aurrera ateratzeko. Gure lokaletan dekeuz bi atal ezberdin izan daigun nagusi. Bata da bodega eta beste bat da sukaldie. Bodegan lantzen dugu egiten dugu txakoline, egiten dugu gehien bat sagardoa, hiru mota egiten dugu, ekologikoa, egiten dugu arrunta eta orain berri urten dagoen denominación de origen. Eta gero beste atal horretan sukaldien egiten dugu frutasko, bueno, frutakin mermeladak eta barazki konserbak, da pues egiten dugu entre tomatie, egiten dugu lekak edo pipertxorizerue, bizkaitza saltzie, bueno, lako gero egiten dugu sagardultzie pe bai. Uda osteko gure kooperatiban produzio handiena izaten da sasu horretan, ez? Piperrak eta soloko produzio guztie, pues sasu horretan etorten da euren artin ba tomatie. Tomatie egiten dugu erabitan, bata da frigitue, egiten dugu bata tomate pera ditzeakona, igual zati bat Nafarroatik ekartzen dugu, eta nazte egiten dugu bertoko tomatiekaz. Bertoko tomatie dauko urasko eta rendimiento gitxi hau, eta hola nik lortzen dugu ba, izetie ba, rentabli hau, esan daigun, ez? Gero horrez aparte egiten dugu tomate naturala bertoko tomatiaz, eta prozesu da hori, tomatie materia prima esan daigun ba, garbitxu, tritura batzuten eskalda hau egiten da, eta prefidu bihar bada, ba, egiten dugu ontzia handi baten, kipulia, oliba hori joagaz, ba, eukiten dugu prefitzen. Zuritxu, robot batetik pasetzen da, pepitak eta salak eta horrek ba, kentzeko. Tomatia egitetzagu, nazteu, eta gero egiten dugune da enbotau. Enbotatzen da zer bat dosifikador batekin, tarroak sarratu eta pasetzen dugu pasterizadorara. Eta gero tomate naturala bakarrik egiten dugu triturau, kendu gure, enbotau, eta hori bai esterilizau egiten da, ze arrisku gehiagoeko gizoren bat edo hartzeko. Gure produzioa saltzen da denda txikietan, gehien bat Bizkaian, eta gero dekeguz, ba, bueno, trato batzu, superfizia handi batzukin, salmenta zuzena behiken dugu, azoketan eta abar. Lokala eta kalitatezkoa badagoela konsumitzaileen artetik horren kontzientzia, eta gero eta gehiago igertzen da horren eragina.